Enrique Gómez Álvarezen familia, agintariok, herritarrok, ondo etorri eta egun ondanoi. Txoria, txori. Pasadan urtean, azaroaren 10an, Emilia Gómez Adanaren oroimen ekitaldian ere Mikel Laboaren kantuarekin eman genion hasiera ekitaldi honi. Orduan esan gendun, Josean Hartzek idatzitako hitzoiek, Laboak maisuki musikatu zituela, eta herriarena egin zuela kantua, ez da? Gu guztiona da, kantua beraz. Baina Enrique Gómezen familian badauka esan nahi, kutsu berezi bat, kantu honek. Gasteizera ekarri zutenean, bere gorpuak entzun zuen azken kantua baita. Horregatik aukeratu du familiak, ekitaldi honi ere hasiera emateko. Eta Arrasate musikaleko kideek mimo handiz eskaini digute. Joan dira, baina, bueno, mila esker, Irati eta Martari. Hoy, 29 de noviembre, nos hemos reunido en el Salón de Plenos del Ayuntamiento de Arrasate para recordar y reconocer, mediante este acto, a Enrique Gómez Álvarez. Ekitaldi honekin, Arrasateko udalak, 2018an abiaturiko memoria eta aitortza bideari jarraipena eman nahi dio. Agradecer también a la familia de Enrique, una familia que ha llegado desde 3 puntos diferentes a este acto de hoy, ¿no? Desde Arrasate, desde Gasteiz, baita iparraldetik bebai. Una familia que representa a la perfección nuestra sociedad. Una familia que nació en Porqueros, La Cepeda, León. Probablemente muchos de los aquí presentes no conozcáis aquellas tierras. Casualmente, yo tengo la posibilidad de pasar una semana allí, al año, a escasos 13 kilómetros de Porqueros. Una tierra que está muy cercana a Astorga, al Bierzo, a unos 900 metros de altura, llena de pueblitos de 20, de 30 habitantes, que probablemente el pueblo más grande sea Quintana, que tendrá unos 700 habitantes. Bueno, zuek pentsatu behar dozue, gure baiaran, Lehintz Gatzaga izango balitz herririk handixena, ez da? Va, holako xia da, La Cepeda. Y yo allí suelo encontrar la tranquilidad. Suelo ir allí a descansar. Pero sí es verdad que es una tierra difícil para sacar una familia adelante. Es una tierra complicada para ello. Y es por eso que mucha gente, muchas familias, cogieron el tren de allí y emigraron a nuestra tierra, ¿verdad? Para poder darle ese pan en la boca a su hijo, a su hija, verles crecer de una manera digna. ¿Y por qué no decirlo? Para ayudar en el desarrollo y en el progreso de nuestro país también, ¿verdad? Una de esas familias fue la familia Gómez Álvarez. Bueno, aipatu dugu, Porqueros eta bere tren estazioa, Gasteiz, Arrasate, Baiona. Aurrez esan dudan bezala, gure gizartea oso ondo irudikatzen duen familia izan daiteke hau, ez? Familiaren bidaiaren hasiera hori, Enrikek 7 urtekin hasi zeban, korta. Hola deitzen zioten lagunek euskeraz hitz egiten zabalako, ez da? Gaur bere memoria berreskuratu nahi dugu ekitaldi honetan, eta Enrique nor izan zen eta nolakoa izan zen ezagutuko dugu. Horretarako familiako hainbat kidek, euren oroitzapenekin testu bat idatzi dute, sortu dute, bakoitzak bere tokitik, bai, eta guztien izenean, guztien ahotik, letra horiek irakurri eta kontatuko dizkigu Aratz Gómez Larrañagak, Enriqueren semeak. Aratz, zurea da hitza. Mi esker guztieri etortzeagatik, eta nuke erran aldez aurretik ere holako ekitaldiak garrantzitsuak iruditzen zaizkidala, memoria lana egin behar dela guztiarekin eta guztiekin, gertatu den guztiarekin eta denekin. Beraz, baditut nire amaren Kristinaren hitzak, alde batetik, gero bere aizpen eta familiaren hitzak, eta gero nire hitzak izango dira. Beraz, Kristinaren ekin hasiko naiz.
Kaixo, lehenbizi eskerrak eman nahi dizkizuet Enrikeri egindako horigarriagatik. Niretzat oso hunkigarria izan da, batez ere nire herria Arrasate gogoratu delako. Dena den, Enrikek asko maitatzen zuen Arrasate, lana eta bizi egin zuen bertan. Giroa eta jende asko estimatzen zuen, hala nola Jokin, Burni, Felix, Antonino, Txomin, Angel, beste batzuen artean. Arrasateko oroitzapen asko zeukan eta lagunak ere. Bere bizitza laburra izan zen, baino oso intentsoa, oso umila eta arduratsua bizi zen hil arte. Sumatzen zuen bere atzetik zeudela, berekin bukatu nahi zutela, oso kontzientea zen. Azkenean gertatu zen bezala. Beraz, eskerrak eman nahi dizuet oroigarri honengatik, eta ziur egon ez garela honekin ahaztuko. Mi esker. Orain bere Rosa, Regina, Koldo zuen hitzak dira. Gure ama alarguna zen, gure ama nire amama. Kristina hiru ahizpetatik gazteena zen, eta Enrike eta biak iparraldera alde egin zutenean preokupazioa handia zen. Guk Enrike iparraldean ezagutu genuen. Gure arteko harremana ez zen oso sakona izan, baina oso majoa zen gurekin, beti euskaraz egiten zigun. Eta oso eskertua gaude nola euskaldun bat bezala bizi zen, guztiz integratua, eta oso eskuzabala. Guk algenuenean laguntzen genien, janaria eta behar zituzten beste gauzak eramaten iparraldera. Enrikeren anaiek ere berdin egin zuten, Enrikeren anaiek eta gurasoek, nire aitona eta amonak, beti joaten ziren. Baina, ikusten genuen, iparraldean ere bazutela beren babesa eta laguntza. Ama, Kristinarekin zegoen, etxean, Enrike erail zutenean. Berarentzat oso gogorra izan zen, oso triste egon zen. Aratz jaio zenean, ere ama Baionan gelditu zen Kristina egoera hartan laguntzeko. Gu, aizpak, astean behin joaten ginen Txandaka, Gandi eta Alberto, Enrikeren anaiak bezala. Gomez eta Larrañaga familian harremana mantendu dugu gaur arte. Eta Aratz denon artean zaintzen lagundu dugu. Udaran, Arrasateko izebek Errioxan 2 hilabete igarotzen genituen, eta Aratz gurekin eramaten genuen. Gogoan dugu ere bere iparraldeko euskara politean hitz egiten zuenean. Familian, Enrike oso maitatua izan da. Eta orain nire hitzak. Niri gustatuko litzaidake hemen aitari buruzko oroitzapen batzuk aipatzea, baina aukera hori kendu ninduten 79ko ekaineko egun latz hartan, ni sortu aurretik. Eta oroitzapen baino nik galdera asko ditut buruan. Ez balitz hain goiz zeraila izango, nundi joko luke gure bizitzak. Nor izango nintzateke gaur? Eta horrela galdera asko. Aitataz dudana, amaren, seniden eta bere hurbileko lagun eta burkerengatik jaso dut. Bere ilusioa sortu berria izango zen semea eta bikoteakin mendimartxak egiteko ilusio hori, bere ikasle aparta izandakoaren garai hori, bere lehen lanak odolkiak egiten Gasteizen, militante gisa momentu tentsoetan egon arren beti txantxaren bat egiteko ausardi hori, eta gauz asko. Zergaitik, zertarako eta norrentzat hartu zuen bide hura, zerrekin engainatu zen, hurbilekoen esanekin osatu dudan puzle bat da. Baina inoiz osatu ezingo dudan puzlea da ere bai, niretzat. Eta horrela bada ere, eskertzen diet bihotzez, aitaren oroitzapen zati bakoitza eskaini izana guztiei. Mi esker.
Eskerrik asko, Marta Irati, por prender el recuerdo de Enrique a través de esta canción, Izarren-hautsa. Izarren-hautsa. Xavier Leteren letrak, ez da, Mikel Laboak. Berak musikatu zituen baita ere, ez da. Mikel Laboa maixua genukan. Bueno, biak. Nahiko maixu Xavier Letera ere, maixua esan da. Baina Mikel Laboak basakien, nundik edan, ez da. Eta Enrikek berak ere Mikel Laboa asko maite zuen, kutsuna zeukan. Eta horrexegatik entzun dugu gaur Sekula Belardiko kantariaren bertsioan, ezta? Ekitaldiari amaiera ematen hasteko udalaren izenean Maiden Morras alkateak hartuko du hitza orain. Berak udalean ordezkaritza politikoak duten 4 alderdiek adosturiko adierazpen instituzionala irakurriko dugu. Morras anderea, mesedez. Eskerrik asko. Bueno, Enrique Gómez Álvarez Kortaren zenideak eta lagunak, udal agintari eta ordezkariak, eta herritarrak, egun on guztioi ongi etorri Arrasateko udaletxera, momentu berezi honetara, eta aitortza ekitaldi honetara gerturatziagatik eskerrak. 2016 urtean udaletxean ordezkaritza politikoa zuten alderdien arteko elkarlana eta kontsentsuari esker, Arrasateko udalak memoria eta bizikidetza lantzeko bideari ekin zion. Indarkeria eta giza eskubideen urreketak pairatutako Arrasateko herritar biktima guztien oroimen eta aitortza bideari jarraituz. Aurten ere, memoria egun horretan begirada jarrita biltzen gara guztiok bizikidetza batzordeak aurreko urteetan adostutako urratzei jarraiki. Urratz hauek ematen ditugu adostasun zabalak baliatuz. Biktima guztiei dagozkien egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak jartzearen eskubideak oinarri harturik.
Motivazio politikoko indarkeriak eragin dituen giza eskubideen urraketa larriak oroituz eta aitortuz, horiek eragindako mina erreparatzen lagundu nahi dugu. Gertatutako guztiaren memoria aitortuz eta kontatuz gure herriaren memoria jaso eta zabalduz izena duenak izana baitu. Como en años anteriores, nos volvemos a reunir aquí con la mirada puesta en el Día de la Memoria. Quiero destacar que ha sido la colaboración y el consenso de los miembros de la Comisión de Convivencia la que ha hecho posible el reconocimiento que hoy vamos a realizar. La comisión se creó con el objetivo de contribuir a la construcción de una memoria compartida, de una memoria de nuestro pueblo, tarea en la que se compromete a continuar y seguir trabajando. Seguiremos dando pasos desde amplios consensos para poner nombre a lo ocurrido y que los derechos a la verdad, a la justicia, a la reparación y la no repetición correspondan a todas las víctimas y se hagan realidad. Porque al final todo lo que se nombra es y será una realidad. Izen horietako bat, Enrique Gómez Álvarez Korta izan zen. 25 urte zituen, 1979ko ekainaren 25ean, Baionako kaleetan Batallón Basko Navarrok, Basko Espainolek tiroz erail zuenean. Orduan, Kristina, bere semea Aratz, euren semeaz haurdun zegoen. Aste betera jaio zen Aratz. Uno de estos nombres es Enrique Gómez Álvarez Korta. Tenía 25 años el 25 de junio de 1979, cuando fue asesinado a tiros por el Batallón Vasco Español en las calles de Bayona. Entonces Cristina, su mujer, estaba embarazada de su hijo Aratz, que nació una semana después. Enrique Leongo Porqueros Herrian, zuek ondo esan duzun bezala, familia apal eta langile batean jaio zen. Haren gurasoak Celia eta Feliciano Candido ziren, 3 anaietatik zaharrena bera. Enrikek 7 urte zituela familia Gasteizera bizitzera joan zen. Gasteizeko Jose Obrero lanbide eskolan burutu zituen ikasketak. Lanbidez elektrizista zen. Enrique berehala konturatu zen euskara ikastea ezinbestekoa zuela. Bera eta familia besoak zabalik jaso zituen herrian integratzeko eta lanbide eskolan sortutako lagun taldearen harremana sendotzeko. Eta ikasi zuen bai, baita ondo ikasi ere, Arabako hiriburuan euskara irakasle lanetan aritzeraino lortu zuen. Lagun giro hartan, Gómez Korta bezala ezagutzen zuten, euskalduna izanik, abizena hala izan behar zuela sinetsita baitzeuden bere lagunak, hortik Korta ez izena. Bizitza Gasteizen egin bazuen ere, Arrasateko herriari lotuta gelditu zen Enrique betirako. Hemen ezagutu zuen bere emaztea izango zena, Kristina Larrañaga. Eta 2 urtez, Zerrajeran elektrizista lanetan ere aritu zen. 1974 urtean, Enrique eta Kristina iparraldera aldi egin behar izan zuten, urte horiek errazak izan ez bai ziren ere familiaren bizitak eta laguntza beti izan zuten. A pesar de haber hecho su vida en Vitoria-Gasteiz, Enrique también ha quedado vinculado al pueblo de Arrasate para siempre. Aquí conoció a Kristina Larrañaga Arando, que se convertiría en su esposa y durante 2 años trabajó también como electricista en la Cerrajera de Mondragón. En 1974, Enrique y Kristina buscaron refugio en Iparralde. Aunque esos años no fueron fáciles, siempre contaron con las visitas y el apoyo de la familia. 1979ko ekainaren 25 zuen bizitzetan hiltzatuta gelditu den eguna izan zen, eta Arrasateko memoria kolektibara ekartzeko beharra ere badugu. Horregatik, egun hartako gertakarien errelato laburra egitea ezinbestekoa dugu. Ekitaldia prestatzerakoan, berriz ere jabetu gara, memoria eraikitzerakoan zuen testigantzak, zenitarteko bezala ezinbestekoak direla. Memoria eraikitzean, gehienetan, eskura ditugun iturriak baliatu ohi ditugu, eta horietan ez da beti gertatutakoa izan bezala jasotzen. Beraz, guri ere bagadakigu, orain arte egindako memoria lanketa osatzea. Gertatutakoa izan zen bezala jasotzea, eta ekitaldi hau ere horretarako baliatu nahi dugu.
El 25 de junio de 1979 fue el día que quedó grabado en vuestras vidas y desde aquí queremos reivindicarlo como parte de la memoria colectiva de Mondragón y de Arrasate. Para ello, queremos realizar un breve relato de los acontecimientos de aquel día. A la hora de reparar y de preparar el acto, hemos vuelto a ser conscientes de que vuestros testimonios como familiares son imprescindibles a la hora de construir la memoria. La mayoría de las veces utilizamos las fuentes que tenemos disponibles y en ellas no siempre se recoge todo tal y como ocurrió. Por lo tanto, también nos corresponde a nosotras completar esta memoria y aprovechar este acto para compartirla entre todos. Enrique eta Kristina Baianoako Zupa auzoan bizi ziren. 1979ko ekainaren 25ean, Kristina etxean zen, haurdunaldiaren azken astean bere amarekin, Enrikeren zai. Etxerako bidean, Enrique Peugeot 305 jarraitzen ziola, Peugeot 305 batek jarraitzen ziola jabetu zen. Ezen lehen aldia, kotxea ezagutzen zuen. Beraz, etxera joan beharrean lagunak zituen tabernarako bidea hartu zuen babes bila. Kotxea utzi eta oinez abiatu zen jarraipena ekiditeko. Aurrekoetan lortu bazuen ere, oraingoan, Paneko kalean Peugeotak bidea moztu zion eta Joakin Etxabek zuen Udalaitz tabernaren parean kotxetik metraiatu zuten. Une gogor eta zalaietan, egoerak guztiz gaindituak zituela, familiak ez du inoiz ahaztuko Joakin Etxaberengandik jasotako babesa eta beharrezko tramite guztiak emandako ezinbesteko laguntza. Eusko Jaurlaritzaren biktimen zuzendaritzak 2008 urtean emandako talde inkontrolatuek, eskuin muturreko taldeek eta galek eragindako terrorismoaren biktimei buruzko txostenaren arabera, Jean-Pierre Chériz izan zen atentatuaren egileetariko bat. Baina beste hainbat kasutan bezala, honetan ere, etzen diligentziarik ireki. Ezen inoiz inongo epaiketarik burutu eta edo ikerketa judizialik abiatu. Egileek impunitate osoz jokatu zuten. Orduko testuinguruak hala ahalbidetzen zuelako eta egun egia eta justiziarik gabe jarraitzen duzue. Según el informe sobre las víctimas del terrorismo provocado por los grupos incontrolados, grupos de extrema derecha y GAL, emitido por la Dirección de Víctimas del Gobierno Vasco en 2008, Jean-Pierre Chériz fue uno de los autores del atentado, pero como en otros tantos casos, tampoco se abrió ninguna diligencia. Nunca se inició ningún juicio ni investigación judicial. Los autores actuaron con total impunidad porque el contexto de entonces así lo permitía y hoy aún seguimos de esta forma, sin justicia ni verdad. Recibir, pues hoy, aunque quizá demasiado tarde, pero de corazón, de nuestro corazón, el recuerdo y el reconocimiento que el Ayuntamiento y el pueblo de Arrasate deben a Enrique. Doakizue gaur, berandu egia kaso, baina gure bihotzetatik, Arrasateko udalak eta Arrasateko herriak, Enrikere zor dion, oroimena eta aitortza. Memoria partekatu bat eraikitzeko ezinbestekoak dira, Enrike eta bere familiak bizitakoen aitortzak jaso eta partekatzea. Nor bere lekutik, bere kontakizun eta bizipenekin, sufrimendu eta adizkidetzeekin, memoria plural eta justu bat eraikitzea da gure lana. Arrasateko memoria partekatuak, biktima guztien aitortza eta erreparazioa behar duela sinistuta gaude. Etorkizuneko bizikidetza oinarriak sendu eta justuak izan daitzezen. Memoria zerbait dinamikoa denez, ikerketa eta testigantza berriek memoria osatuago bat eraikitzen lagunduko digute eta bide batez baita erreparazio sozialaren bidean jorratzen lagundu ere. Izenak duena, izana duela, esan ohi da beti. Bagaur, Enrique Gómez Álvarez Kortaren izena ekarri nahi izan dugu giza eskubideen urraketen biktima izaera aitortzeko. Doakizue, berriz ere, ekitaldi honekin, Arrasateko udalaren eta Arrasateko herri osoaren izenean, gure aitortza eta gure oroimena.
Ez da erresa oin, hitza hartzea. Ekitaldi xume eta sentikorra bukatu horretik, udalaren izenean, alderdi politikoen ordezkariek, Inigo Arregi eskultore Arrasatearraren oroimenaren indarra eskultura, oroigarri modura eman nahi diote familiari. Ordezkariok, favorez. Lore sorta be bai, Bueno, pues antes de deciros adiós, permitidme una pequeña reflexión. Muchas veces se suele decir que para saber de quiénes somos y a dónde vamos, primero debemos saber de dónde venimos. Y ese es un ejercicio que necesariamente hay que hacer a través de la memoria. Horregatik, jarrai dezagun, memoria lantzen. Jarrai dezagun nondik gatozen eta zer ginen gogoratzen. Jarrai dezagun gure izana eraikitzeko oinarriak sortzen. Berriz be mila esker, pleno areto hau bete duzuen jende guzti hori. Agur.